Arrastion guztioi, lehenik eta behin askatasunaren izenean, Euskal Herriaren alde, Euskal Herriaren askatasunaren alde, urtetan zehar aritu izan diren eta aritzen diren borrokalari guztiei agur bero bat. Agur bero bat bihotzez Euskal Herria egon diren eta diren askatasunaren aldeko borrokalari belaunaldi guztiei. Zuon borrokarik gabe, zaudete ziur, zuon borrokarik gabe, Euskal Herria aspaldidanik herri bezala proiektu galdua izango genduke. Zuon borrokarik gabe, zaudete ziur, orain, Frantziar eta Espainiar estatuaren baitan herri asimilatua izango ginateke. Espainian eta Frantzian eroso bizitzen agian, baina hizkuntzarik gabe, duintasun politikorik gabe eta etorkizun propiorik gabe. Aldiz, zuon borrokarekin, herri honen borrokaren ezker urraz politiko determinanteak eman ditugu. Horrela, urtetan zehar, Euskal Herriak pairatu izan duen, pairatzen duen, ukazio egoerari behin betiko irtenbidea emateko, abiapuntu sendoa finkatu dugu. Baina ez gaitezen tronpatu, abiapuntu politiko besterik ez da. Bideari ekiten jarraitu beharko diogu, lanaz, konpromesuaz, militantziaz, errepresioaz. Zeren eta gaur egun, lehen aipatu bezala, garai politiko berri baterako, oinarria jartzen ari diren, jartzen ari garen, honetan, eta orain dela bosbat hilabete, sueten irankor bat zabalduta, estatuen jardunbide zapaltzailea eta elementu represibo guztiek bere horretan baitiraute. Hemen ezer aldatu izan ez baliz bezala. Atxiloketak, audientzia nazionala, guardia zibila, tortura, jazarpena, salbuespeneko tribunalak. Batek pentsa dezake, edo agian Espainiako agintariek pentsatuko aldute egoera hontan parametro represibo hauezetan benetan Euskal Herrian prozesu demokratiko bat eman aldera. Eta horrela pentsatzen badute oker dabiltza. Egoera honek, errealitate represibo gordin honek agerian jartzen du hemen arazo ez dela etaren borroka armatua. Arazo Euskal Herrian hemen inoiz ez da izan etaren borroka armatua. Eta orain esan du esan duna, baina estatuen violentziak bere horretan dirau, mugiez dina. Hemen beraz, benetako arazoa dugu, estatuen inposizio politikoa eta bat inposizio politiko horri sustengo emateko estatuek erabiltzen dituzten tresneria eta bitarteko errepresiboak. Espainiaren estatuak ez du proiektu politikorik, ez du proiektu demokratikorik Euskal Herriarentzako. Espainiaren estatuak Euskal Herriari begira duen jokabide bakarra, ukazioa, mendekotasuna eta ezaren politika izan da. Zuek zarete espainolak eta kito. Espainiaren estatua zeharo inkapaz izan da azkeneko 30 urtetan. Euskal Herrian daude sensibilitate politiko guztiak integratzeko marko demokratiko bat eskaintzen. Ez du izan inoiz, ez proiektu politikorik, ez borondaterik horretarako. Eta ez du izan, nahi ez duelako, herriekiko begirunea baino, inposizio politikoa nahiago izan dulako beti. Eta proiektu politikoren faltan, herriaren aurrean, herriaren demandeen aurrean, inposizio politikoari bilatu behar izan dioten, sostengua errepresioa da. Inposizio politikoa gainditzeko herri honetan, gero eta sektore gehiago martxan
Orduan eta elemento represivo gehiago aktibatu. Horiz esan baita, zehaz-mehaz gure herriaren historioa. Salbuespeneko legedia, oinarrizko eskubideen ukazioa, jazarpena, gerrako tribunal bereziak, espetxe politika kriminala, bizin osorako espetxe zigorrak, oain ezartzen ari den bezala, eta guardia zibil eta poliziak, euskal mendietan, kale eta errepidetan. Urtetan zehar, zanpaketa politika kriminal honek, goitik bera genitu du zuzenbide estatua gure herrian, polizia estatua, polizia estatu bihurtuz. Izatez eta egitez, hori bai, lege maila eman zaion polizia estatua. Hori horrela, izanik, estatuen bitarteko judizial, militar eta polizial guztiak erabili behar izatea, estatu eredu bati sustengua emateko hemen dagoen demokrazia eskatze baten froga dugu. Orain berriz, datozen urteetan, egoera demokratiko honekin behingoz bukatzeko garai politiko berri batean gaude. Eta honetan, gaur eta hemen, lezamatik, Amnistian aldeko mugimenduaren mezu zentrala kokatu nahi dugu. Inposizio politikoarekin bukatzeko garaiak badira hauek, orduan estatuen inposizio politikoarekin eta inposizio politiko horren mekanismo bitarteko eta jardunbide represibo guztiekin bukatzeko garaiak ere izan behar dituzte hauek. Horren dela hilabete bat, Rodríguez Zapatero esan zuen euskal herritarron erabakitze almena etortzeko prest dagoela. El gobierno de España esan zuen, el gobierno de España respetará las decisiones de los ciudadanos vascos que adopten libremente, siempre dentro de la legalidad. Eskatasunaren ustez, eta hau eta garbi, azpimarratu nahi dugu, funtza ez da euskal herritarron hitza eta erabakia legalitate barruan sartzea, baizik eta hitza eta erabakia marko demokratiko baten baitan ematea. Legea herritarron nahia eta borondatera egokitu behar da, taldez ez alderebez. Eta bigarrenik, euskal herritarron hitza eta erabakia askatasunez azaldu beharko da herri honetan. Errepresiorik gabe, salbuespeneko tribunalik gabe, torturarik gabe, indar polizial errepresiorik gabe, eta euskal preso eta ineslari politiko guztiak etxerako bidea. Hitza eta erabakia, baina askatasunez. Garai politiko determinanteak bizitzen ari gara, baina herri mugimenduak zirkustantzien mailan egon beharko du. Beraz, askatasunatik borrokatzeko eta lan egiteko deialdia zabaltzen dugu. Mobilizazioa, herri presioa, konpromisoa. Gorko ekitaldian kontuan hartu ditugu Iñaki Rikeren militantzea, iraultzailea eta ibilbide politikoa. Zuretzako Iñaki, zure omenez, eta zu bezala borrokan eta konpromisu militantean dena eman eta dena ematen ari diren guztientzako Telesforo Monzonen hitz famatua, zuo utopikook askatasuna ekarriko duzue herri hontara. Gora Iñaki! Gora!